Hor ikusten duzuen seinale horrek, eta ni neu jantzikan hauen moduak argi irakusten dago, aste honetan landara tartean zer izango dugun izpide. Erlien inguruan ingo dugu berba, Bergaran antolatutako ikastaro baten harira. Ainhoa Tolosa, Gipuzkoako Erlezainen elkarteko ekidia, eta langilea zaitugu zeu, erlezaina, zuzeu baita ezta? Bai, erlezaina bai, txikitxoa baina bai. Ainhoa, gaur hemen Bergaran ikastaro bat antolatu duzue, erlakumiak ateratzen ikasteko ikastarua. Izan be, arazo bat, atzeman duzu, ezta? Erlegintzan zabitzenok. Bai, erlea mantentzea geota zailagoa da, arazo asko dauzkagu, alde batetik daukagu liztor beltza, udazkenean sekulako egurra ematen diguna, urte osoan zehar daukagu akaro bat barroa, horrek ere geota zailago da bere kontraitea, eta kanbio klimatiko honek ez ditu gauzak bat ere errezten. Lehen urtean lehortearekin konturatu behana da, bai Gipuzkoan eta bai Gipuzkoaz kanpo ere erle galera handia izan dela, izugarria. Eta erosteko aukerak ere murriztuta zaudela, jendeak erosi nahi ditu erleak eta ez daude. Eta okurritu zitzaiguna izan zen, ikastaroak ematea eskualdeka, bakoitzak, erlazainak dauzkaten erle horiek nola ugaldu eta nola pixkat gure Gipuzkoako erle populazioa nola haunditu, baino gu dauzkagun medioekin. Erreginak dia falta dianak? Edo erliak orokorrian? Erliak orokorrian, bai. Erregina bakarrik ezin du ez errein. Erreginak arrautza jartzen duenean hori berotuko duen erlea behar du. Orduan, orokorrian erlea falta da. Erreginak banaka ateratzea badago, baina erle asko falta da. Eta gaur hori zabitze egiten hemen Bergarako ikastaro honetan, esan duzu ez dela lehenengo, beraz, kezka orokor bat dago gaixan inguruan. Bai, kezka orokorra dago. Kezka denian dago, lehorteak bereziki nik usten dut mina handia indula. Mina handia indula orokorrian, estatu mailan, eta hemen okurritu zaigun modua behintzat izan da, erlazaina formatzea, erleak ondo zaindu eta aldan errexena ugaritzeko gure erle zensoa, Gipuzkoa mailan. Norberan erlategitik aldanik eta erle gehien ateratzeko, ez da? Hori da, famili gehiago ateratzeko eta polinizazio sare zabalago bat izateko. Gipuzkoako, bai? Bai, hortarako idatzi genion Foru Aldundiari, arazoaren berri emanez, eta pixka laguntza behar gendula hau dena antolatzeko, eta egia esan, segituan esan ziguten baietz, eta eskertzen da. Egoitze Galartza, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Zuzeu gaur hemen ikastaro emoten egondana, erlakumiak zela atara irakusteko ikastaroa. Lehenengo eta behin, erlakumiak zer dia, ze batek pentsatu baldau, erlien umiak diala, ez dakit horrekin... Bai, berez erlakumia da erle kolonia bat zatitzean sortzen dena. Prozesu naturala da, eta da erlea ugaltzeko sistema bat. Berez, erleak hori egiten du. Orduan erlea iristen denean populazio jakin batetara, erle kopuru handi bat izaten duenean, eta kanpoko baldintzak onak direnean, orain bezala, apirilea, maiatzan, bitan zatitzen da erle hori. Erregina zaharra joan egiten